Urdaiturren gobernua, azkenean, Troikaren eta Madrilen neurriak aplikatzen ari da hemen. Eta hori egiten du ez dituelako erabakiak hartu nahi. Ez duelako beste eredu sozioekonomiko bat bultzatu nahi herri honetan. Ez du norabidea aldatu nahi. Nahiago du Confebaskekin eta Degirekin elkartzea eta milaka langileen eskubideak zapaltzea eta baztertzea. Euskal Herria Bildu lanean ari da, eta lanean jarraituko dugu baita Europako Parlamentuan ere. Eskumak bazterrean utzitako pertsona guztien alde, guztien alde. Hauteskunde hauetan, gure herriaren eta herritarren eskubideak zapaltzen dituztenei, aurre egiteko boto bakarra, bozka bakarra, Euskal Herria Bildurena da. Bakarra ez dago besterik. Lagunok, emaiozue botea Euskal Herri Bilduri. Borrokan ari diren sektore guztien bozka eta ahotsa eramango dugulako Europako Parlamentura. Langileen eta herri sektoreen bozka eta ahotsa eramango dugulako. Eskubide guztien aldeko bozka eta ahotsa eramango dugulako Europako Parlamentura. Horixe da gure konpromisoa. PNV-ek atzo esandakoetatik bado adostasun puntu bat bakarrik. Izan ere, hauteskunde hauetan bi boto bakarrik eman daitezkeela esan zuten. Eta hala da, baina ñabardura garrantzitsu batekin. Egia da bi aukera baino ez direla. Herritarren eskubideak Euskal Herrian eta Europan defendatzeko dituen Euskal Herria Bildurena, eta bestetik, erregimenaren alderdiaena PNV barne troikak agindutako erreformak zintzo aplikatzen dituztenak.